nik esaten nuen, eta izaldi bat erabili nuen, asko kantolatu nahiko luketen udaleko antolatu genula Zuberoan. Eta arrazoia zen, lehenengo aldiz batzen genitula zazpi provintzietako umeak. Eta nik uste desberdintasuna hor egon dala. Hau da, Euskal Herri osoko umeak udaleku baten batzeko aukera eman dozkula Mauleko esperientzia horrek. Bimila malauko urtarrilean, udalbiltzaren gonbite bat euki gendun Mauleko aterpetxe bat ezagutzekoa. Eta elkartu ginen, edo ara deituak izan ginen, ba, eskuntza alorrean eta aisialdian batez ere lanean gabiltzan elkarteak. Proposamen horri heldu egin genion, eta erabaki gendun, ba, behin ja aterpetxea ezagututa eta Maulek ematen zituen aukerak ezagututa, ikusten gendun beharrezkoa zela behingoz zazpi lurraldeak ordezkatuak egongo diren egonaldi bat sortzea. Eta orduan sortzen da elkarrekin lan Zuberoan egitasmoa. Zendako sortu dugu alde batetik betidanik atxematen dugu udaleko elkartean eta ikastolen elkartea ere topatu gira hortan. Importantea dela Euskal Herriko aur guztiak batzea, ikustea Euskal Herri bat dela eta hemendik haratago ere hizkuntza beste pertsona batzuek eta aur batzuek hitz egiten dutela. Hitz egiteaz gain euskara ere baliatzen dela aisialdi denboretan eta joko batzuen bidez elkar ezagutza eta jemana sortu nahi genuen Euskal Herri osoko aurren artean. Aldez aurretik bazegoen zerbaitetik abiatzen da, ez? Ipar Euskal Herrian udalekuak funtzionatzen zuten, han biltzen ziren aurrak, Ipar Euskal Herriko aurrak, beste alde batetik ere hemen hegoaldean ikastolen elkarteak ere antolatzen zituen udalekuen proposamenak eta udalekuen aktibitateak, eta bi horiek uztartzea du helburu. Nolabait harremanak sendotzeko eta Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herriaren arteko harremanak estutzeko aurraren bidez. Euskal Herriak balin badu etorkizun bat, Euskal Hezkuntzarekin izan behar da, ez da Euskal Herririk ere. Hau logikoa da, hezkuntza gaur egun gure gizartean, da gure gizartearen parte handiena, kasik. Orduan Euskal Hezkuntza bat nahi balin badugu, Euskal Herri bat nahi balin badugu, Euskal Hezkuntza bat izan behar da. Eta nunbait, hain logika dirudienez ere, ba, iparraldean bederen aski urrungi da oraindik. Gure identitatea esaten dugunean, euskara esaten dugunean, kultura ze pixkat galdera hau egin liteke esparru askotan, ez? Jendeari adiez euskararen gaia, asko interesatzen zaion gaia da, euskara maite dugu eta askotan galdetzen den gauza da, ez? Euskarak nola ingo luke aurrera eta, bueno, beraz identitatea esatea, euskara esatea, beraz azkenean herria esatea, herriak nola ingo du aurrera? Herriak askatasuna behar du. Menderakuntza prozesu batean dagoen herri baten lehenengo helburua beti izan behar da askatasuna. Hori da lehenengo baldintza, hau da, hilzorian baldin bazaude, lehenengo baldintza da biziraupena. Eta biziraupena behin bermatuta, egingo duzu, beste gauza batzuei heldu. Euskarak ez du aurrera egingo, eta dramatikoa da esatea, baina hala da. Eta esan behar da ilusioak zapuzten baldin bai dira ere, euskarak ez duela aurrera egingo independentziari gabe. Identitateak ez du aurrera egingo, independentziari gabe. Kulturak ez du aurrera egingo, independentziari gabe. Beraz, baten batek esan lezak eta arduan, zer independentziari gabe ezin da zer egin? Bueno, egin liteke zerbait hori lortu bitartean, nahi baldin baduzu, baina zure helburu guztiak eta zure energia guztiak, baina denak ezer xautu gabe beste gauzetan, beharko du izan independentzia lortzea. Hizkuntzak galtzen dira eta ez dira hiltzen modu natural batean, imperialismopean, hizkuntzak hiltzen dira, hortarako dominatzen da herri bat ere bai, eta bar. Beraz, euskara adiez hemen orain Baionan edo Iruñan igual zait, hemen oso jende gutxik egiten du euskaraz, gero eta frantses gehiago dago, eta nola salbatuko da euskara horrelako egoera batean? Zer jendeari seduzitzen esan ez biraz hizkuntza polita dugun eta, ez? Euskara ezartzeko gaitasuna izango duen estatu propio bat behar du, beraz, Euskal Herriak estatu bat behar du.
estatua berrezarri behar du, hori da lehenengo eginkizuna, eta gainerakoan etorkizuna gurea bakarra da, eta da heriotza, heriotza gozoa. Segurazki kezka behar zuena baino gutxiago dago momentu honetan, baina nik uste dut hori ere garatu daiteken zerbait dela eta sensibilizatu daiteken zerbait. Euskararen kontua benetan kohesioa lantzeko behar beharrezkoa den zerbait da, eta kontuan eduki behar dugu lurralde guztien artean izugarrizko desorekak daudela, eta hainbat eremutan euskara adibidez ofiziala balin bada eta laguntzak balin baditu eta baliabideak balin baditu, beste lurraldeetan egoera ez dela berdina, ez da gutxiik ere ez. Orduan hori orekatu egin behar dugun zerbait da eta kohesioa lantzea horregatik da hain garrantzizkoa. Euskara da 7 lurraldeak batzen dituen muga ikusezin eta psikologikoi, ez? Osea, kriston diferentzia dakagu kultura batetikan edo bestetikan edan dugulako bai iparaldekoak edo bai hegoaldekoak, baina azkenean kultura bakarra eta hizkuntza bakarra lotze gaituna da euskara. Orduan, euskarak nik uste lurraldetasun horretan batura bat eskaintzen digula. Guk eurentzat larrei ari nintzen genuen eta gu ez bien ulertzen guk bizkaiera zitzen genuen eta gu bez batzutan eurek itzen bian nien. Ba euren, nirara. Itzela da, ez? Liburutatik beti ikasten eskara ibiliko, beste era bat da euskara ikasteko, aberasteko. Behin espektaktiba horrek nahi pentsatzen dut gaindituen direla. Ze aurretik ez genuen ezagutzen, baina behin irakurri genuen oso interesanti iruditu izakun, eta gero egunetik egun, udalekutetik jasote genuen zen informazioak, amaren alabak, gartxoten, hau asko orman, eta mauleku daleko, bueno, kulturalki bomba bat dala iruditu jaku. Nik neukasan helburuak bete dira, ze pilo bat jente ezagutu dau, gana etorre zen, kuaderno bat egazan, bitu honek euskalriko, baina iparraldeko dira, eta euren helbidiekaz, eta pilo bat jente ezagutu, eta hitz ezberdin epe, ba, bitu hamen egan esaten dute edo bertze, edo, eta bueno, bai, asko, asko postu gara bai. Bai, betidanik iruditzen zait garrantzitsua dela ahemanak sortzea eta elkar ezagutza sustatzea, gehien bat Euskal Herri osoko augen artean, bi estatuen artean da Euskal Herria eta agian bata bestearen arteko ahemana ez da asko egiten edo asko sortzen, eta holako proiektu bati esker ahemana sortzen da. Badira harremanak, badira komertzialak, badira, horiek guziak ezagunak dira. Baina nik uste dut importantena, eta ez dugu na aski erraiten behar bada, dela emozionala. Nunbait, aberetaz ezberdintzen gaituena gu gizakiok da justu emozioa. Animalek aberek ere baituzte emozioak, baina ez dakite emozioak direnik ere. Guk badakigu, emozioen kontzientzia daukagu. Eta hizkuntzak eramaiten du posibilitatea emozio horien banatzeko, partekatzeko. Eta nik nahi dut nire emozioak euskaraz bizi. Eta lortzen bali madut Iruñako batekin, Tuterako batekin, Gasteiz edo Trebiñu, eta ez dakit, Mutriku eta Bilbo eta Donostiko batekin nahi dut emozioak bizitu euskaraz. Normal den bezala. Nik usten diet beste herrietan, hautatu duten gisan, eien hizkuntzetan bizi itzaten eien emozioak. Nik nereak nahi dut, nere hizkuntzan bizi, hautatu dutarakot. Balin bada libertate bat munduan da autuarena. Eta Euskal Herrian hautatu dugu euskararena. Eta nahi dugu ez hizkuntza salbatu, nahi dugu bizi, punto. Euskalki ezberdinak egotea udalekuan aberastu duela komunikazioa eta hiztegia bera.
bai, jakitea, ba, iparraldean fit esaten dana, azkar edo harin esan daitekela. Eta, bueno, agian ba, umeak ere ba, iztegia handitzea. Eureke ohituta dauz bertoko izkerien berbaiteko, eta ez dira gontuak duen beste batzuk beste erabaten izkiren dabeela. Gu joan zienien, bai, izan gontzen. Kontu zibili, guk erabaten ditu dugu berba, baina beste batzuk, beste berba batzuk erabiltzen dabeze, hitz egituko beste eradaukie, eta hori oso garrantzitsua da izen dabe bai, bialtzeko gara, bai, ikusteko beste batzuk beste erabaten hitz egiten dabeela, eta duen artean elkarko mundu behar direla. Ba, ez genuen ulertzen, ba, eure kasti espliketan, ba, graziosa zen. Kaixo! Egunon euskalegi, egunon. Urazo batzuk ez dira, konsienteak, ba, euren zeme alabak ez direla, ez dakiela, beste errealitatu batzu dauzela, ume batzuk beste erabaten egiten dabeela berro euskeraz, edo ez daukiela euskeraz hitz egiteko horren beste aukera, guk hemen gure inguruan deko moduan. Bizitzeko manera eta izaiteko manera eta egiteko manerak ere desberdinak direla. Eta ba, oztopo bat bezala hartzen ahalko litzaike, baina pentsatzen dute beste manera batera hartua izan dela, eta hori gainditu eta ikasi dugula, baten puntu positiboak hartu, negatiboak utzi baztegera edo zailagoak atxematen genituela baztegera, eta bata bestearekin hitz eginez dena aintzinera eraman dugu. Euskal Herri osoko kohesioa landuko duten egitasmoen beharra izugarria da. Azken finean elkar ezagutza behar beharrezkoa dugu, herri bezala iraun nahi badugu, eta horren aldeko lana asko dago egiteko, baina aukerak ere asko daude. Beraz, erronkak horiek dira lana egitea, aurrean daukagun lanari heltzea eta jarraitzea, eta mehatxua berriz ba, egoera hau, Euskal Herria desitxuratzen duen egoera hau mantendu nahi duten administrazioei ba aurre egitea eta gainditzea. Alde batetik esango nuke herria oraindik badela. Herria zertan ikusten da? Non ikusten da herri bat okupazio egoera batean? Guk bizi duguna bezalako okupazio egoera batean non azaleratzen da herria? Non ikusten da herri bat badela? Ba bere bizirauteko gogo horretan, ezta? Hor ikusten da badela. Ez bagenu bizirauteko gogorik eta hori ez balitz ikusiko, munduan ez balitz hori ageriko, litzateke gure erabateko asimilazioaren seinale, hori litzateke herririk ja ez dela eta Euskal Herria asimilatu egin dela. Beraz, zentzu horretan iruditzen zait herria badela oraindik, badela borondate bat, bizi nahi bat, biziraun gogo bat, eta zentzu horretan, ba, bueno, noski euskal gizartea, beraz, Euskal Herria existitzen da eta badu borondate hori. Ohartzea falta dela ba, Euskal Herriak eskerra eskuin da iparrego ba, badituela zazpi lurralde eta hizkuntza bakarra eta hori dela momentu honetan indartu behar duguna, ez? Naiz eta euskera desberdin eukin bizok etxerrela euskeraz berba. Ba, dano gara euskaldunek eta euskeriek ba, dan hori lotu itzesku eta